Eta bukatzeko azkeneko abestixe hau, Mikel Haua ikasitakoa Joseba Sarrionen dianitzaken beste ben. Zapenak itxas galeretako olak bezala ez dira itxas ondoan ezabatzen ez dute inongo porturik helburu gure oroitzapenak itxas galeretako olak bezala gainean doaz kulunka uainek eragina ezabatu ezin da xederik gabe Benetan eskertzei zuet, antzeman diat isiltasun bat eta entzute bat, benetan bihotzez eskertzeko dituzatena da txalo bat mezi zuet.